Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna, erruki dakigula, jainko guztiz altsua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoitz. Jauna, zuk errugabetasuna eta kastidadea maite dituzu. Eta Maria Goretti, zure zerbitzariari, martiritzaren grazia eman zenion bere gaztearoan. Iguzu guri ere bere bitartez eukidezagula zure aginduak betetzeko indarra. Eta martiritza berak izan zuen bezala guk ere fedea bizitzeko indar hori eukidezagula. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Oseas profetaren liburutik, honela dio jaunak, nik liluratuko dut, basamortura eraman eta bihotzera hitz egingo diot. Han bere gaztaroan bezala erantzungo diot. Erantzungo dit. Egiptotik igo nuenean bezala. Egun hartan dio jaunak nere senar deituko didazu. Eta ez nere Baal. Nere emazte egingo zaitut betiko. Nere emazte egingo justiziaz eta zuzenbidez. Maitasunez eta errukiz. Leialtasunez egingo zaitut nere emazte. Eta zuk ezagutuko duzu jauna. Jaunak esana. Eskerrak zuri jauna. Kanta jaunari lur guziak egin alaitzu haren naia. Zoazte pozik haren gana, gora eta gora ari kanta. Kanta jaunari lur guziak egin alaitzu haren naia. Jauna zuekin eta zure espirituarekin Jesu Kristoren evangelioa San Mateoren liburutik, aintza zuri jauna. Aldi hartan, Jesus hizketan ari zela, buruzagietako bat etorri zitzaion eta auspezturik esan zion, hil berria dut alaba, baina zatoz hari eskua ezartzera eta biziko da. Jesus jaiki eta atzetik joan zitzaion bere ikasleekin. Honetan, 12 urte haietan odol jario zegoen emakume bat atzetik gerturatu zitzaion Jesusi eta soineko ertza ikutu zion. Honela zioen eta bere baitan, jantzia behinik behin ikutzen badiot, sendatuko naiz. Bihurtu zan Jesus eta emakume ikustean esan zion, izan bihotz alaba, zure sinismenak sendatu zaitu. Eta ordu hartatik sendatuta gelditu zen. Heldu zen Jesus buruzagiaren etxera, eta hango erostariak eta jendearen zarata ikustean esan zien. Alde hemendik, neskatila ez dago hilda, lo dago. Haiek barre egiten zioten. Jesusek jendea bialdu zuenean, sartu eta eskutik heldu zion neskatilari. Eta neskatila jeiki egin zen. Inguru guzti hartan zabaldu zen gertatutakoaren berri. Jaunak esana. Eskerrak zuri jauna. Gaurko lehenengo irakurgaian, Oseasek, nolabait ere, halako konparazio bat egiten du. Jaunak bere herria nola maite duen, konparatuta senar batek bere emaztea, baino bere emazte emagaldu bihurtutakoa berriz ere nola konkistatu nahi duen. Eta basamortura eramaten du liluratzeko berriz ere.
eta berriz ere bere ganatzeko, bere maitasuna hainbesterainokoa baita. Eta ejemplu hori jartzen digu Oseasek, Jangoikoak bere herria horrela maite du. Naiz eta magaldu bezala, berari bizkarra eman, naiz eta beste jainkoengana gerturatu, naiz eta ez eskertu berak egindako guztia, hala ere jaunak bere herria maite du. Eta berriz ere basamortura eramaten du liluratzeko, berriz ere bere ganatzeko. Hainbesterainokoa baita Jangoikoaren errukia eta maitasuna. Eta hori Oseas profetaren liburuan argitzen dugu konparazio hau. Eta gaurko evangelioan ere Jesus ikusi dugu bere mirari gile fazetan, esan genezake bi mirari edar, beti laguntzeko, beti sufritzen ari zen jendeari halako animoak emateko, emakume bat, odol jarioak zituenak urte pilo batean, eta sendatu egin zen Jesusen soineko ertza ikututa, eta berak esan zion izan bihotz, alaba, zure sinismenak sendatu zaitu. Eta gero beste ez daude asko, Jesusek ez zituen piztuera asko egin, baina gutxi batzuk bai, eta horietako bat gaurkoa. Esaten digu, buruzagi bat joan zitzaiola bere alaba hil berria zegoela eta berari laguntza eske. Horrek ulertzen ematen digu Jesusek bazuela halako itzala handi bat. Eta berarengana gerturatzen ziren alde batetik galderak egiteko, ea bere iritzia zein zen, batzuk azpigeriz, beste batzuk sinzeridadez, baina baita ere laguntza behar zutenean harengana gerturatzen ziren beste inork olako gauzik egiten ez zuelako. Eta Jesusek bere ontasuna eta bere ahalmena demostratu zituen beste hainbeste alditan bezala, neska ura hilen artetik piztuz. Eta gaurkoan Elizak ospatzen du baita ere Santa Maria Goretti gaztetan martiri izandakoa, kastidadearen martiria saiatu zen, hango bere auzo bat, bera bortxatzen eta berak eutsi zion, eta gaur egun bere egun hori ospatzen dugu, hain zuzen ere, biktima bezala, eta aldi berean martiri bezala. Mundu honentzako biktima, zugarrizko injustizia egin zioten, eta Jangoikoak zeruan daukena. Handik ere eskatzen diogu, gure alde egin dezala, munduko biktima guztien alde, zapalduak diren guztien alde, injustizia guztiak, gisa guztietakoak buka daitezen. Hartu aita zerukoa, jainko ta jaun betikoa, onartu gure eskaintza, ogia eta ardoa. Senideok egin dezagun otoiz, guztiok batean Eliza osoaren oparia Jangoikoari eskaintzerakoan, jainkoa goresteko eta gizona salbatzeko. Eskaintzen dizugun opariak jauna garbi gaitzala, eta egin gaitzala zure erreinuko bizi miragarrian gero eta gehiago parte hartzea. Jesukristo gure jaunaren bitartez, amen, jauna zuekin, eta zure espirituarekin gora bihotzak jaunagan dauzkagu. Eskerrak Jangoiko gure jaunari, egokida eta zuzen egokida bai, eta zuzen nahi eta beti zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz, santu, Jangoiko alguztidun beti ere gorri Jesukristo gure jaunaren bitartez. Bera da zure hitza, beronen bidez egin dituzu diren guztiak, bera bialdu diguzu salbatzaile eta erosle, Espiritu Santuaren egitez gizon egina eta Birjinagandik jaioa. Berak zure nahia betetzeko eta zuretzat herri santu bat irabazteko gurutzean besoak zabaldu zituen, eta heriotza ezereztuz nagusi agertu piztuera. Horregatik aingeru eta santu guztiekin guk ere zure ospeta aintzak goresten ditugu bihotz batez kantari. Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna. Osanna, osanna, osanna,
Yeshua jaunaren izenean datorrena. Osanna, Osanna, Osanna zeru goienetan. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri santu egizkizu bada. Ogitardo hauek zure espiritua isuriz Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala ogi hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kaliza harturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa, eta piztu zerala jauna, zu berriz etorri arte, hau dugu berri ona. Horregatik jauna, zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez. Aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako, eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora Frantzisko gure ita santuarekin, Carlos gure hartzaiarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna pizteko itxaropenean joan diren gure senideak eta hildako guztiak. Harritzazu zure aurpegiaren argitan. Errukizak izkigu arren, guk guztiok betiko bizitza iritsi dezagun. Jangoikoaren ama Maria doatsuarekin, San Jose bere senarrarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan zuri aita jangoiko alguztiudun horri Espiritu Santuarekin batean, ospeta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak, aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe, esan dezagun, gure aita, zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure nahia zeruan bezala lurrean ere, emaiguzu gaur egunontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero, eta ez gu tentaldi eraman, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik. Emaiguzu pakea gure egunotan, zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela, zurea dezu erregetza, zureak ospeta indarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zuk esanada apostoluei, pakea uzten dizuet, nire pakea ematen, begira zure elizaren sinismenari, eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoaten bezala, emaiozu elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan, amen. Jaunaren pakea beti zuekin, eta zure espirituarekin. Emaiozue pakea elkarri. Jangoikoaren bildotsa, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa, zuk entzen dezu munduko pekatua, emaiguzu pakea. Ona hemen jangoikoaren bildotsa, ona munduko pekatua kentzen duena, zoriontsuak jaunaren maila deituak. Jauna, ni ez naiz inor, zuen etxean sartzeko, baina santzazuitz bat eta sendatuko naiz. Egin dezagun otoitz.
Sakramentu miragarri honek janarituta jauna, salbazio fruituak emaizkiguzu, eta egizu beti bizi gaitezela zure gorespena kantatuz. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, amen, jauna zuekin eta zure espirituarekin, bedinka zaitzatela jainko guztialdunak aitak, eta semeak, eta espiritu santuak, amen. Zoazte jaunaren pakean, eskerrak jangoikoari. Aingeru batek Mariari dio graziaz betea, jangoikoaren semeari emango diozu sortzea, goizarratxeta eguerditan, ama goresten zaitugu, aingeruaren hitzak berak, guk ere esaten ditugu.